eskiatzera joan ginen eta... Eskiatzera goaz gure lagunekin, Kandantxura goaz gure baina erregearekin, teleziataniko umea erori, eta elur motorra txikiparia baina andoa ireni. Telezian joan da eskia sontatu, katxarro zarra hauekin txikitiparian baina dena aldrebestu. Irakasle izena egin da mozkortu, ta gero egin zaigu txikitiparian baina bera desagertu. Erregea erori da gure aurrera, ezin dute aurkitu txikitiparian baina gizakoa gainera. Irakasla joan dira erregearen bila, ez dute aurkitu da txikitiparian.